Alduna Bilauak, ongi etorri Zuberura. Mauleko gazteluen gaude eta azken armarria hementxe zen da jokoa. Bueno, zer moz, azken ordu hauek, Manu? Ahalegindu gea eta gainera honetan bakarrik pentsatzea eta ez Gipuzkoa aldera bueltatzeko behintzat irabaztez badugu. Irabaztea bai ala bai. Iker, hortzen da izea dena behira, ez da ikizter, zer? Susmoren bat edo? Bueno, pixka, dena Bai, baina besteak ikusiko ditugu. Bueno, Han eta Luka, txantxetako dea ez dago denborarik hemen. Garbi dauzta? Ze, han kontzertuta zaudete ez duzuela solas egin behar edo? Konzentratutak. Bai, ja, broma gutxi. Ondo dago. Eta, bueno, gorriak, azken proba, azken armarria, 3, hemen gehiago dia, zer? Baina, bueno, bentsat... Gogoz atoz. Beti, dena emateko prez. Bai. Denetan bezala eta hau bakigu guri izan behar dula. Lasaitasun hori eukitzeko ja, eta... Bueno, lasai bazabete, ze, bueno, 6 eta 5, bentsat puntu bat gehiago. Eta horrek ematen nola beteko lasaitasuna, ezta? Bueno, ventaja hori hor dako, baina ala ere, bueno, azkenengo ez dakigu segertaukan empatatu ezkio eta hola, así que... Bueno, bentsat abantaila hortzen dakazu. Bai. Eta, bueno, hauek bai ala bai irabazi barrute. Eta zuen kasuan irabazi bai boro biltzeko, bai, baina, bueno, baina ez pauzu irabazten bentsat berdinketa eta auskalo, ezta? Hori gero ikusiko. Baina, Oiana, berdinketa ez duzue, horretan ez duzu pentsatzen, zuek irabazi eta ez dakizu beste gauzari buruan, ezta? Bai. Ze askotan jokatzen denean berdintzea, orduan galdu iten da eta hori da gertatzen dena. Bueno, azken armarri izango da oso proba gogorra, baina, claro, hemen zuek oso gutxi zaret hemen, 3 lagun besteik ez, eta normalien hemen gonbidatuak izaten ditugu. Bidean ez duzu inor topau, ez? Bilatu duzu ondo? Ahalegindu gea, bai, begiratu dugu. Etxate galdu eta ez duzu inor topatu bidean. Eta bitu duzu ondo, benetan? Ahalegindu naiz. Bai, eta zuen kasuan, zuek ere ez duzu Nik asko ez du begiratu baina... Txakurro bat bakarrik. Txakurro bakarrik. Azteriak ez dakit, baina laguntza eta bisita izanen dugu. Venga, bikote, barrena, mesedez, jarri bakoitza bere taldean. Eta, bueno, kortak indako lehendabiziko galdera. Aizu, eta nundo kapitain hau? Ba, saldu? Ba, proba batian hartu zuen bere aldiotako da. Ai, no jodas. Eta eskapo intzun, itxera guntzen, guri deus esan gabe eta hola utzi zigun. Guain bakarri gabe, bueno, zurekin guain. De Guatemala, Guatepeor ordu, no? Martxa erratzu dugu. Ni izango naiz horren kopauria, Korta, bero aldi, bitan alde egin, batin bueltatu, bestien etxera jun, zer? Uste dut, Nik oleko de nilor esan, Ez, ze galditzen nun? Nik ni martxa nik junitzen da esan jonek ekipo ondo kontuiteko, baina mekau, gutxikin geritu da, Bueno, bentsat gaur ez duz alde ingo, ezta? Ez. Eta izatekotan, irabazita eta gero. Bueno, eta Julen, esan izuen, nahiziko egunean. Bueno, ikusiko elkar, bidean handikan ikusiko elkar, eta bira, eta noi. Bai. Bueno, a ver, zer den? Bueno, esango dizuet, Julen eta Korta, izango zute garrantzia handia eta responsabilia handia. Zergaitikan, hau bi taldeen arteko lehia da. Eta momentuz, 6 eta 5 zaldunen alde. 6 armarri hauek eta 5 armarri hauek. Eta hemengo armarria da jokon dagoena. Beraz, Julen, ez pauzute irabazten, zer gertatuko da? Gatzaile, Gatzaile eta beraiek irabazle. Eta Korta, ez pauzu irabazten, zer gertatuko da? Bai, porrot. Berdinketa, porrot eta berdinketa. Orduan, dena dago airean nahika. Eta dena izango da proba honetan. Adi, azken proba, zein behar duzue? Zueteko batek inbarko du tirolina bat. Orduan, bi horiek mazmorratan gati utziko ditugu. Eta egura izango da noski beraiek askatzea. Eta gainontzeko guztik, inbarru zute, ja probare hasiera materakoan, korrika eta pareta igo. Eta horretarako daukaz hemen, garfio soka eta zerra bat. Taldeko neska batek eta mutil batek inbarru dute pareta igo. Gehi gonbidatuak. Eta bilatu zuen, bueno, gatibu dagoen laguna, taldekidea. Behin topatzen duzutenean, inbarru zuen askatu. Horrek inbardu hori itxoi. Tirolina inbardunak inbarko du hori itxoi. Eta bertzik, barruan ikusiko dute olako sare handi bat, inbarko dute arkua eta geziak hartu. Eta zenbat eta gezi gehiago lortu, orduan eta hobekio. Baina noski, talde batek
aurre hartzen baldin badu, zuek ikusi, merezi duen denbora galtzia ala ez. Ja behin, arkua eta geziak atzen ikuzunean, tirolina inbar duenari eman. Ordon, horrek ingo du, tirolina berun, erdiaino, eta antortxa piztu. Nola? Hartu gezia, piztu, eta arkuarekin. Antortxa lehen pizten duenak eramango armarria, puntua eta jokua. Zuek baldin mazarete, irabazleak. Eta zuek lotzen baldin baduze, berdinketa. Pareta igotzeko, zue biok izan behar zarete, eta ez dakit zue biok... Bai? Bai, zatik aneti jotu. Nixuko egotzea. Bai, nik tirolina eta... Irurok. Indarrazko aldaka zote ni altxatzen. Ni altxatzeko ondo indarrazko. Bai, ja erabaki duzu? Bai? Eta zuk soka iotzeko zen mozik ikusi. Bilauek. Bai, io berko duzu. A ber, tirolina, norkin bardu? Lukakin bardu tirolina? Bale, ordon, Luka eta Jonasek izango dute ardura hori, eta zuek bukatuko zute proba. Soka eta zerra, berdina dira, baina nahi zuten modun. Sorte hon, eta honenak irabertzela. Beka. Pareta igo. Zuto pau. Korrik atera, pareta igo, nire aurkitu. Katea moztu. Behin katea moztu eta nire atetzen naiz, eta etortzen dira honera. Ni tirolinan etxingo dut, eta zuek arkuak eta geziak hartu. Hartu gutxinez hiru. Gezia zehazan hori, no? Fletxa. Fletxak, no? Bai, gutxinez hiru fletxa hartu. Nik, alden gehienak hartu. Zakit oso erabaki asmatu dugun. Ze lagundu behar bazaio Juleneri igotzen, hobe indartsuena izatea. Eta tiratzeko momentu batean, berak indar gehiago du. Baina, bueno, ja erabakita dago. Bueno, Luka, neki etorri bai. Bazen mazmorretara eta antxutiko zaitut, bale? Beka. Gongo bat dugu. Zu, Jonas, ja zaude? Bai, listo. Ordone, eramako zaitute mazmorretara eta beka, bale? Ongi. Beno. Jonas, tope, ez da tirolina itxo bakarrik, tirolina bajatzea da erdiraino edo, etako arkuakin. Orduan, Jonasek dio beharkoak indebilita duela, orduan inberko betiko la bota, horik itxarrori. Jogoteko du. Jokate berkatiatzen den ondo. Ikusiko du, pareta nik. Kapaz nahi zen pareta altxatzeko. Horrek ikusiko du. Ikusiko du, Ikusiko du, pareta handi espalima da. Eta altu esango pareta, porque hori botatzeko. Neu zu intego, nire lehenengo igotzen, no? Zu ondo altxatzen zara. Bueno, ez da pixo askoik. Mitarte intentatuko trakoten izan. Bale. Hore moldatzea, aurkoan ibiltzen bai da. Bai. Hartu behar duzu, Motxila utzi. kirolina, hau da gertuena dagoena. Eta bestea, desente urruntzen da, Gaina beste erdian baldin badago nola egiten dio, truko. Bai, izaten dut, aurretik gota behar dizu. Eta aurretik ja oztopatzen dizu. Osa, nahiten nahi ez, bueno, hau hartu behar da, hori da punto oso garrantzitsua. Nahi hau oso bat edo bestia. Egin dut? Ni hemen. Zaldunak bilauak, bakoitzak badaki zer egin. Beraz, zorte hon eta honenak irabartezala. Azken proba hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Manu, bota. Saiatuko. Venga. Va, bota. Bai, ondo si Juan.
Siempre yo juego. Zapatu nere sorbalda. Nere sorbalda, hori da. Venga. Venga, lasai, Iban. Lasai. Apa, Iker? Ez dago beste amarre, Igor? Oso ondo Iker, hor. Helduko era pilo bat. Venga, lasai. Oso ondo zoaz, Iker. Bai, katiatu. Lasai, heldu eta katiatu. Hori da. Eskubaki. Oso ongi. Askatu. Oso ondo zoaz, Iker. Bai, hori da. Zintzilikatu eta bain gora. Betik eutxulako. Oso ondo, Iker, oso ondo. Venga, bai, quiero soñar. Perfecto. Bai, lasai. Biancakin edo jo zuzai, biancakin. Ega azkeneko esfortzua, azkenekoa. Eskua tegen edo jo zu koskai. Lasai. Uiti, hola, venga. ¡Osan, Iker! Venga. Venga, Iker, ánimo! Bizka deskantzatu. Lehizu, zabalo jarrita, a ver. Indarra, a ver. Hola, zabalo indarra botetea dinosu. Bizkarat eta listo. Oso ondo. Oso ondo. Ondo, arrike, ondo. Apa, Iker, nurretaria negatik, venga, Iker! Venga, oso ondo, Iker, oso ondo! Oso, Iker, venga, ánimo! Beste turda ulan nura rizkun, eta bere gana jo barra zola! Vamos, seguru. Hori da, oso ondo. Oso ondo, Iker, de la hostia. Venga, nurretarian ez dut esperando de deseale! Oixe! Venga, nurretarian Venga, Iker! Haupa, Iker, lasai. Arnaz hartu eta venga. Hori, venga, oso Iker, lasai! Ondo, Iker, ondo. Apa, Iker! Apa, tu, Iker, apai! Venga, ayuda, venga! Apai! Animo, Iker! Venga, nurretarian jau daudeta! Horra! Listo. Poska dudakazu, poska badakazu. Ikusi duzuna lehio dunez? Jo ere gana hor. A ber, bai, lehen da bizi, gero lagundora zuten korapilloa egiten behar pentsatzeko. Venga. Poska bietu lankan dudakazu dakazu poska, hor. Pentsatzea nahi duzu? Bai. Hori da, venga. Osongi! Zu lasai, ez da problemik? Ba, zuzure ritmoan, ¡Venga, equipo! ¡Ven ayuda! Soka dituta, Harri, heldu sokari zu. Goikoan amarratu ban, Listo, prebaldu zabel, dora litzeko? Venga, haupa. Osongi artista! Aia gora, Vale, venga. A ver, gora. Lasai. Lasai. Pentsatu soka. Gaiatu bilatzen arri bat kalientean, hoi azeko no. ¡Venga, equipo! ¡Ven, equipo! Osongi, ane! Lasai. Ya eskatuko dituzu goitik askatuko dituzu gora juta bale masa. Zaiten duzu firme. Handu ja dakazu, zaila dakazu hor. ¡Jurda! Ezin duzu gora. Poskai, leberko duzu paretai. ¡Ven, equipo! Zu lasai hor. Lasai, venga. Lasai.
Orain, Jarri azako lotilloa. lasai, ja ez. Orain lasai, deskantzatu, orain askatu orain bekoa. Bai. Nahi duzunean abisatu eta tentsatuko dugu. Baina deskantzatu nahi duzunean. Hori mostera. Zer mostera, lasaiatu. Susana, apoya tu hanka honen gainen. Apoya tu hanka gainen. Hora ez. Hau, pane, Azaukiane, saiatu hor mantentzen. Oso ongiane, venga, venga. Kopiloan, abere jatzen duzun hanka kopiloan. Fuera. Ayuda, no sé. Hori listo, investia. Iker, altuara jazu arkua, eta dena. Zuen hemen binkulatu lasai herrian, eta itxo marko duzu zure taldekideak etorri arte. Geziak eta arkoa jaso, eta ja probari amaiera eman. Descansa, descansa. Heldu hanka. Dadoz hor lotilloa. Hori, hola eginda. Zau, rizatu hanka. Bai, hori da, hori eginda ja, eze erortzen, berata. Zer erortzen, tentsatu da dagoenean ez erortzen, deskantzatu iten duzu hankarekin. Ulertzen duzu? Ke ba. Tira gora eta hanka bat enroiatu. Besoekin. Ahora, eta guen hankatik aguantzatu eta tira gora berriz ere. Azaukiane, venga, esaketata. Enroiatu hanka. Ya está. Zengantzatzen zaita honekin eta gero ezin gola. Moztu, hobeto zurea bari. Tentatuko deni, baina ez tetik zuen. Berehala enroiatu hanka, Eta hola deskantzatu izango duzu. Venga, arnaz hartu eta begora. Hankarekin enroiatu. Venga, lasai. Lasai, venga, lasai. Orain hanka. Hori, da, orain deskantzatu. Animo. Deskantzatu eta engantzatu. Vale. Enroiatu hanka. Oso ondo. Oantzoka, Jarraitu hankarekin. Beti enroiatu hanka, importante. osoka. Gehiago enroiatu behar dezu. Lasai. Hankaren kompresio horrek eusten dizu. Fuerza. Samara, Animo, ayudeka. Oso. Azaukiane. Oso ondo. Animo. Dios. Joder, la hostia puta. Esa que son, animo. Haupa, hori da, hankaren oso ondo. Azaukiane. Aupa, aupa, equipo! Jauak, saldunak, ikusita ezin dutela igo, ordon, soka bana, baina jarraitu barute binkulatuta, Lotuko nauzu. Nik zabalduko zaitu, venga. Venga, gora, Iker, gora! Edo gerrira lotu, gerrira estena oiana. Tira, Iker! Apa, Iker. Venga, Iker, ba. No, Julen, venga. Azauki, Julen. Bat, bi eta hiru gara. Venga, gora! Bai, uste biankakin ibartan zela, Venga, ikirizten. Topo egiten dit. Bueno, orduan, venga, Julen, jetxi. Iker, askatu jotzi. Iker, askatu! Eman soka! Chabat, Jordan. Bai. Mira, tentsa, beti tentsatuta, Zozeri buelta mandakazu soka. Utzi gorputza zintzilik eta askatu bekoa. Segi. Segi bizkat, Venga, Iker, tira! Tira! Azaukiane. Tira! Hanka! Azaukiane. Azauki. Apa da lasti. Ama corta! Tira, tu golpea, lagundu behar diatu.
Eta hartu harkoa lehenengo. Oso ongione, belaxe daukezu harriak boi hartzeko ezkerra. Venga, Jarri. Venga. Oso ongione! Ez da eroriko, venga, Ane, lasa! Ez oso bilatu behar, Ane. Saria, entzun Josu. Seguridadeko jarri Josu, saria. Que ni de coña, tío. Espera. Pentsau pixka bat, irukote, pentsau pixka bat, badela modu bat itiko, pentsau. No, hori da, haupa, netzu. Igo hanka. Hori, hola. Hori da. Venga, bota orain soka. Ay, Dios, venga, equipo, Estakan, vamos a Narti. Tiro, estakan, ahí va. Tira, Goru. Tira. Venga, Jarri, corriendo con el estakan. Venga. Pensa tu! Zamatua, venga. Jarri, esa Leguria pasada, Leguria. Vale, Leguria, limpio, madra solo, tienes que pasar. Esa va, Aupa, Julen, hortxe zea. Venga. Jordan, Titan! Orain bai. Ez pentsatu soka. Manu, Ya está. Bai, askatuta do. Listo. Arazoa hori izan da. Ongi zaudete? Tengo pie. Pero no estoy subiendo. Vale. Ya le consigo, sí. Ya le consigo, ya usted. No fuera su coche. Bai, Gana ondo? bai. Bai, korta ondo? No pasa nada, no cortamos niña. Buah, baina orain hanka. Ondo, Jara. Sustua, Va, Dita, iru. Apa, Julen! Venga, va. Zeneko txampa! Venga. Venga, Bat, bi, zairu! Oso Julen! Venga, Julen! Estamos askatzen, da. Bat, bi, zairu! Joder. Ilagoa, venga, guain irurok sarera eta arkoa eta geziak hartu. Apa, Jordan, Hori da! Aldunak, hemen txaukazete, Jonas. Bueno, Jonas, guain zuri dagokizu, Lan gehiena egin jaukazue, baina ez guztia. Ba, Jonas, badakizu, Horrekin emoko Zu aitea da helburua, antortxa pistea. Beria hau da, beria, Beria hau zan, Beria. Hau zan, beria, Horrein kaso mane materialarekin. Hor bertan dakazu eskerrean, dakazu bat. Hori. Juanas, venga ahí, kalkulatu ondo distantzia. Juanas. Bueno, ya lortu duen daiziko gezia, ikus dezagun, a ber. Ez dut asmatu, venga! Jarraitu behar duzue, venga! Asmatu arte!
Venga, Jonas, izan duzu abantaila politia, Luka, ondo. Luka, bere aurrean jarri. Bere aurrean, no? Vale, bai! Luka, hartzazu fletxa hauakin eta bi eskuekin babestu. Hori aizea. Ja, lehen da bizikoan sorteri daukazun. Jonasek botadu gezi bat eta ez du asmatu. Luka. Robin Berera, venga! Venga, azken armarria jokon dagoa. Lasai. Indar askorik gabe. Lasai! Oso ondo, Luka, oso ondo. Ez dut asmatu, venga, Luka, berriz. Pixka bat gorago. Lasai, Luka, oso ondo zoazela. Venga, Lukakin bardu bere bigarren saiakera. Lasai, Luka! Ona, Luka, ondo. Oso ondo, Luka. Lasai, Lasai. Venga, bio dokate sua orain, a ber. Venga, garaipena zuen eskutan dago. Serbian. Goia da behan pizza. Gora Billaua! Idurre, zuregatikan! Puto nano! Alianza parda, tío. Alianza arbitrio. Un 10, es un pistén. Tienen eso ahí. Saldunak, Bilauak, hurbildu. Bueno, lehendaiziko gauza, kortak aldein du. Garbi dauzuek kapitainek iztuzuela inolako sorterik. Goñi, korta goñi, atek aldeintzun eta gero bestiak lehendabizikoan. Zerratu egin da eta aldein du. Bi taldeak, zorionak. Etzen bat ere proba erraxa, proba oso gorra zen, oso desberdinekin barrak eta etzen bat ere erraxa. Baina azkenean, Luka, bete-betean jo duzuen antortxan, piztu egin da, beraz, zorionak, zoez arete irabazleak. Oso ondo. Eta, bueno, Manu eta Julen, probai karagarriko gorra, oso. Jeni benetan nire zalantzan euskan, nik aberea nola moldatuko nintzateke igotzeko. Izan da lana aparta, zati Manu azpitik, eta gero Iker igo da, eta gero be, zaten artean egiten, egon da borrokatzen, kriston borrokaldia egin du. Ikusi da, ekipoko lana izan dela. Nei hori da postasuna handien ematen dena. Eta azpimarratzeko ere Iker lana. Iker lana. Ze zauriz betuta zaude, hor lehen ikusi dut, odola leku guztietan, ikara herrizko lana. Bai, polita gainea.
Politia? Bai, azke batean da, izan da pixka pentsatzekoa, eta... Ba, ez zatik, nik igual fondo asko ez daukat, igual mendian gora, mendian bera ibiltzeko, ez da? Baina, bueno, hori ondo moldatzen ez, eta, bueno, ez dakit. Eta gaina induzue gauza bat oso ondo. Izan du da, Luka eskatu lehendabiziko. Ze, Luka, zuk aukeratu duzu bia. Hoi da, importantena hori zen. Luka, garbi zenukan, ezta? Urbilena. Jakina. Eta gero galderatxo bat. Zuk arkuak egintan ospati etitu duzu edo? Bai, txikitan beti nahi zola. Ez que nabari da. Arkoa edo edozein gauzak egin. Ez que nabari da, ze oso ondo bota duzu behintzat. Oso ondo, bita, no? Lehenengoan fallo eta gero Bigarrenean makilla ikutu du. Bai. Errosatu indu eta bigarrenean Bete-betean asmatu indu. Eta gero suarekin, hauko meri. Bai. Eta hau, bihontzako. Bai, baina eske, baina... Gaizenen zua egiteko. Ez da, baina eske, eta lehenengo gezia nun dago? Lehenengo gezia piztuta nun dago? Ez ez, baina nun dago? Sua zenun bertan? Eta denak piztuko nituen. Bueno, hauan jarri edo buska, osea, bilatu sistemaren bat, baina gero geziak hartu eta horrekin pizteko. Sua ba zenun ja. Eta izan duzu lehendabiziko iristen gaina horra. Denbora eukidut sobran. Claro, izan duzu denbora asko eta denbora guztien txiskerorekin eta sua ja ba zenun lortuta. Errua izan da. Jordan, zure kasuen, bueno, ikaragarria, bai, odoletan eta... Bai, eta ezin dut hitz egin, lau bat egun dara maskit saietzeko minez. Pues hemen, bilakigo eta gero sarean. Baina arte, hitz egiteko eta arnaz hartzeko ez nagoen arazoi, baina oin ez nabil esageratzen, ezin dut hitz egin altuago. Tirakaso batean, ez da saietz bat undiu zaidan edo, eta ezin dut hitz egin altuago. Bueno, ba, aizue, hementxe zegoen armarria, jokoan berriz, beste puntu bat, eta bilauak, 6. puntua hementxe daukazue, oso ondo! Ordo, venga, ospatu ezakit kapitainak, edo Lukak, edo norkin duen, edo... Hola, Xer, hola, Julen, oso ondo, etorri eta garaipena, ez da batera gaizki. Hala, pasa, guazen. Oso. Apaiker, apaiker! Barrunda gaztuten alaitasun tapozari. Oso ondo. Urduritasuna, tensioa, azkenean lortu duzue. Berdinketa daukagu. Zaldunak 6 puntu eta Bilago bertze 6 puntu. Berdinketa! Baina egin galdera. Zer gertatuko, te? Claro, berdinketa daukagu eta hemen azkenean talde batek irabazi behar du. 6 eta 6, bazezoen barko dugu. Ze, negarrez dudan? Ze, bukatzeko guarekin, bazio zorreza, beha, nori, familiari nori, bota ziozer, bota! Bota ziozer moten! Hemen albonez, janei. Lan polita indute, Bilagoak, gure kontrenadore guztiak. Foto buka dira, Gaztu lehtegi, lasai! Ixo! Eta ez da Nire kasuan benetan oso erro sentitzen naiz, bizi dudan esperientzia, zenolako taldearekin lan egin izan dudan, zenolako aurkari izan ditudan. Bueno, ba, Zaldunak eta Bilauek ongi izan, ospatu hemen lasai derren guztiok, eta bega, zaindu, zaindu, bega, zorionak guztioi. Bega, aprobetxo momentu eta disfrutau. Bega, Luka, segi, arte.